Atzokoan, milaka langile elkartu ziren Euskal Hiriburuetako manifestazioetan murrizketak salatzeko eta Iñigo Urkulluren Jaurlaritzari eta Yolanda Barcinaren gobernuari eredu ekonomiko berri bat ezartzea eta datozen erreformei uko egitea eskatzeko. Sindikatuak pozik agertu dira Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan deitu duten greba orokorrak erantzun zabala izan duelako, batez ere industriguneetan, sektore publikoan eta irakaskuntzan. Adolfo Txiki Muñoz Ela sindikatuko idazkaria greba eginez zuten talde parlamentarioei zuzendu zen Gasteizko manifestazioan. Halaber, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek greba orokorrarekin bat eginez izana salatu zuen. Ezinezkoa izan da greba orokor bateratua egin. Komisionesek eta UGTek nahiago dute Rajoik sortutako adituen batzordean egon bankaren ordezkariekin batera. Ainhoa Etxaidelabeko idazkariak bestalde premiazkotzat jo zuen erreforma fiskal sakon bat abian jartzea. Egoera aldatuko duena berriro esan behar dugu, eredu berri bat eraikitzea izango delako. Hemen, Euskal Herrian, gure bidea eginez, Madrileko erabakietatik aldenduz, botere ekonomikoaren aginduen aurrean planto eginez, justizia sozialean oinarritutako prozesu soberanista bat burutuz, horrek bai, ematen dio egoerari bueltak, ez da patronala etorri behar, irtenbidean dago langilei esatera. Grebaren eraginari buruz datu guztiek ordea ez dute bat egiten sindikatuen datuekin, izan ere, Confebask Euskal Enpresarien Konfederazioaren arabera, lanuzteak porrot egin du honako datu hauekin. Grebaren eragina 30%koa izan da Gipuzkoan eta 10% baino gutxiago Bizkaia eta Araban. Bestalde, Jaurlaritzak zabaldutako datuen arabera, grebaren jarraipena 20%koa izan da sektore publikoan eta 18,7% sektore pribatuan.